Jai giroaren erdi-erdian harrapatuta, jaien balorazioa askatu diogu Aretxabaletako alkateari Ana Bolinagari. Herritar moduan orain arte bizitakoak antolakuntza barrutik bizi ditu aurten jaiak Bolinagak, ikuspegi bikoitza, beraz. Dioenez baina disfrutatu egin du eta gehiago ere bai. Horixe galdetu diogu ea benetan aprobetxatutako jaiak izan diren. Oso ondo aprobetxatuko jaiak izan die, neu edertu asko ibilinaz, nik uste dut jendia be gustore egon dela, hori gerri zen dela giruan, parte hartzia beha undiz izen da ekimen desberdinetan, bai pilota partiduan, bai mesa nagusixen, bai gaztientzako antolatutako ekimenetan, nik uste dut jentia posek egon dela. Eta gainera be girua be lagundi zen dauela, ez? Ez du euki euririk, bero larrei besta, oso ondo, oso posidanok. Bai egunez egin direnak eta baita gauekoak ere oso harrera izan dute ekintza guztiek horixe dio alkateak eta herritarrak bai eta gainera posik ikusi ditu ekintzetan. Atxabalta bizirik dagoela argi geratu da Bolinagarentzat aurtengo jaietan. Eta nik uste gainera jentia posik, ez bakarrik egon egotiagatik. Zenleike bai krisixe dala, ez dakit, zein izen leiken arrazoia, baina emaitzak oso positiboak izan diez eta herrisa biziri dauenien eta herrisak parte hartzeko prest dauenien nik uste dut hori gertzen dala. Eta Atxabalta da kategoriako herri bat. Ni oso posi behintzat. Kategoriako herria eta kategoriako jaiak alkatearen hitzetan, hain zuzen, alkate moduan bizitako lehen urtea da. Jaien alde bikoitza ikusi du Bolinagak eta horrekin ere oso pozik. Bestaldia zen ikusi duten, ni petzatzen nauen lana izango zala, baina lanaz aparte disfruta huin jot. Eta igual sekula ikusi eta sekula parte hartu estoten lekuetan egonaz, eta egonaz oso benetan oso gustora. Zenturu izen dut, herritxarren, ez dakit, igual izelik kursilada bat, baina berotasun hori, jentia hurbildu jata humoriakin, jentia hurbildu jata edukazioekin, eta benetan oso jasota eta oso ondo sentirunaz. Amaitzeko eskerrak antolakuntzan lan bikaina egin duten teknikari herritar eta talde guztiei eskerrak eman dizki alkateak, jaiak bikain beraz aurten ere Andra Maixetan.